Bueno, ari gara, nolabait, legealdi honetan ikusten behin eta berri osaten dut ari garela modernizazio prozesu bat garatzen, aurrekarik ez daukan prozesu bat gainera. Eta prozesu hori, nik uste dut, prozesu horren oinarri bat azken batean izaten ari da gure paselekuak, parkeak eta gune publikoak berriztatzeko garatzen ari geren ekimenak, ezta? Eta beraz, alde horretatik ezin genuen Portu Zaharreko zabalgune hori alde batera utzi eta sartuko gara bertan ere. Nola, azken batean Portu Zaharreko zabalgune hori egokitzen eta nolabait aisialdirako eta gozamenerako gune berri bat zabalduz, bertan nolabait alde berde edo gune berde bat zabalduko dugu, egokitu egingo dugu ere nolabait itsasora ematen duen bazeleku hori, jarriko ditugu luminaria berriak, eta azken batean nolabait Eraga Kondertzatik Portu Zaharrera doan bazeleku horri emango diogu jarraipena eta bestaletik zabalduko dugu gozamenerako eta disfruterako gune berde zabal handi bat, ezta? Jakin badakigu azken batean Portu Zaharreko zabalgune hau nolabait esparru estrategikoa dela Getxorentzako eta pendientea dagoela egitea nolabait gogoeta behinbetiko gogo eta erabakitzeko behinbetirako zelako jarduerak jarri daitezke edo jarriko diren esparru honetan, baina gogoeta hori erabakitzen den bitartean ez gaude prest Portu Zaharreko zabalgune hori orain dagoen bezala usteko. Hori dela eta hartu dugu erabakia proiektu aurrera eramateko, nik uste dut herritarrek horrela eskatzen zigutela eta gainera horrela nolabait jarraitzen dugu gure itsas frente horren hobekuntzarekin jarraitzen. Jakin badakigu gure herriarentzako itsasalde hori erabakikorra dela turismoaren aldetik, hori dela eta legealdi honetan garatu ditugu proiektu oso importantenak, zuzen ere gure paseleku garrantzitsuenak berriztu ditugu, bai Galeako paselekua, bai Aretako kaiaren paselekua, eta horretarako ere Portu Zaharrean adibidez jarri ditugu martxan ekimen berritzaileak Getxoko sirenoa bezalakoa adibidez, ezta? Ekimen honen bitartez, proiektu honen bitartez jarraitzen dugu ildo horretatik, azken batean Portu Zaharreko gune hori balorean jarriz, eta baita ere herritarren gozamenerako eta disfruterako gune berde zabal hau martxan jarriz, ezta? Beraz nik uste dut herritarrek oso balorazioa emango diotela ekimen berri honi eta jarraituko dugula nire azken mezuan modernizazio prozesu horretan ikustu dezaukala atzera botatzerik eta horrengo legealdian ere jarraituko dugula bide horretatik.